Eta ongi etorri gaurko prentsa aurrekora. Gaur bide berri bat urratzera goaz. Izan ere, Gipuzkoako Foru Aldundiak bide berriak eraikina izan ditu beti lankidetzan, gainontzeko erakunde, gizarte ordezkari, akademia eta abarrekin, etorkizuneko apostuak egiteko. Eta, beti eduki dugu pendiente edo, zailtasun bereziren bat gazteengana hurbiltzeko. Hor, saiakera bat baino gehiago egin dugu, baina oraingo honetan prozesu berri bat asmatu dugu, lankidetzan hain justu gazteekin, Gazte Akt izena jarri dioguna, eta beraiek emango dute informazio gehiago honen inguruan, baina finean dagoena da, ez Gipuzkoako Foru Aldundiak herri politika martxan jartzea gazteekin, baizik eta gazteekin batera Gipuzkoako Foru Aldundiak etorkizuneko apostuak egitea eta herri politikak martxan jartzea. Gazteekin batera elkarlanean. Eta ez da soilik entzute ariketa bat, baizik eta honen atzean dagoena da, gazteei aukera eman, gazteek beraien prozeso deliberatiboak martxan jarri, gazteek Gipuzkoako Foru Aldundiari beraien ekarpena egin, Gipuzkoako Foru Aldundiak hori guztiak jaso, eta horren inguruan egindakoaren kontu eman gazteei. Alegia, gazteak dira protagonistak prozesu honetan. Lehenengo aldia da horrelako zerbait martxan jartzen duguna, Gipuzkoako Foru Aldundiak kezka dauka, aspalditik, izan ere, hizkuntza desberdinak hitz egiten ditugu, nik hori etxean askotan entzuten dieten ere seme-alabei, alegia ez gerala gai gazteengana iristeko, eta hori azkenean etorkizunera begira gabezia ikaragarria da. Izan ere, gazteak dira gure etorkizuna, Gipuzkoako Foru Aldundiak etorkizuneko apostuak egiten ditu, eta nola asmatu gazteekin harremantzeko gai ez baldin bagera. Nerekin batera daude Andoitz, dago Jerai, eta dago Ainoa ere, beraiek egingo dute lanketa oso garrantzitsu bat Gipuzkoako Foru Aldundiarentzat, lehen osaten nuen, erabat berritzailea izango dana, prozesu honi dagokionez, eta aldi berean ere bestelako prozesuak ere martxan jarri ahal izateko. Baina azpimarra jarri nahi dut honetan, da gazteekin harremantzeko modu berri bat, baina ez beraiek entzuteko, baizik eta protagonismoa eman, eta etorkizuneko apostuak elkarrekin egiteko. Zer da interesatzen zaiena, zertan nahi dute herri politikak oinarritzea. Finean, eta oso modu sinplean, hori da elkarrekin egitera goazen bidea. Eta honen inguruan, edo prozesu honen inguruan informazio gehiago emateko, nik Andoitzi emango nioke lehenengo hitza, eta gero jarraian Ainoa eta Jeraik parte hartuko dute. Eta bukatzeko, eta importanteena, beti astu egiten zaidalako, da prozesu honetan parte hartuko duten guztiei, gure esker ona luzatzea, izan ere beraien ekarpena oso baliotsua izango da Gipuzkoako Foru Aldundiarentzako, eta baita ere gure komunitatearentzako eta gure herriarentzako. Hortik aurrera, orain bai, Andoitz zurea da hitza. Oso ondo. Eskerrik asko Ider, lehenengo eta behin, eta batez ere eskerrik asko hemenetogatik, eta proiektun jarri duzuen interesa eta egin duzuen apostogatik. Orduan, guain pixka da aurkeztuko proiektun ingurun nola jungoan, eta gero dozein zalantza badera harin badau, erantzuteko prestonga baita. Gaur aurkezten duguna ez da proiektu isolatu bat. Gazteak, Gipuzkoako gazteen parte hartzea eta deliberazioa sustatzeko tresna berria da. Eta helburu argi bat du. Gazteen ahotsa modu eraginkorrean txertatzea politika publikoen diseinuan eta erabakietan. Azken urteetan askotan entzun dugu gazteen inguruan kezka handiak daudela. Etxe bizitza, lana, hizkuntza, osasuna, identitatea, baina galdera da. Zenbat entzuten ditugu gazteek beraiek, eta nola egin diegu lekua euren iritziei eta proposamenei? Gazteak proiektuak erantzun bat ematen dio galdera horri. Gazteak ez dira soilik etorkizuneko herritarrak. Gaur egungo eragile aktiboak dira, eta beraien ideiak funtsezkoak dira Gipuzkoaren etorkizuna eraikitzeko. Proiektu honek metodologia sendo eta parte hartzailea du, eta lau zutabe nagusitan oinarritzen da. Lehenengoa, dilemak. Gipuzkoako gazteen kezka eta lehentasun nagusiei buruzko 6 erronka landuko ditugu guztira, 2025 eta 2026 urten zehar. Gaur aurkezten duguna lehena da. Gipuzkoa izena du eta gure identitatea eta kultura ardatz dituen gaia da. Bigarren puntu garrantzitsua, komunitate digitala.
3.000 gaztek parte hartzea da gure helburua, gazteak.eus plataformaren bidez. Bertan, planteatuko ditugun galdera batzuk erantzungo dituzte eta proposamenak partekatzeko aukera ere izango dute. 3. puntu garrantzitsua, aktibazio fora. Eskualde guztietako 20 gazte inguru osatuko dute, komunitate digitaletik jasotako proposamenak aztertzeko eta deliberatzeko. Benetako prozesu kolektibo eta deliberatiboa izango da. Eta 4. eta azkeneko puntu garrantzitsue, aurkezpen publikoa. Azkenik, foroko gazteek landutako proposamenak aurkeztuko dizkiete foru aldundiari saio batean, eta aldundiak erantzun edo devoluzio bat emango dio aktibazio foro horri. Horrek esan nahi du gazteak ez dela hitz egiteko espazio bat soilik, baizik eta erabakietan eragiteko tresna erreal bat. Gazteak bi arrazoi nagusirengatik da garrantzitsua. Batetik, politika publikoen kultura berria proposatzen duelako, elkarrizketan, deliberazioan, eta gazteen implikazioan oinarritzen den eredua. Ez dugu gazteen iritzia soilik jasotzen, haiekin batera diseinatzen ditugu politika berriak. Eta bestetik, gazteenganako konfiantza erakusten duelako. Gure ustez, gazteek gaitasuna, irudimena eta erantzunkizuna dute gizartearen eraldaketan parte hartzeko. Eta hori onartzea funtsezkoa da lurraldearen etorkizunerako. Gazteak, beraz, ez da kanpaina edo programa bat, mugimendu bat da. Gipuzkoako gazteek beraien ahotsa entzunarazteko eta instituzioek entzun eta erantzuteko zubi bat sortzeko. Bukatzeko, gonbita egin nahi diogu Gipuzkoako gazte guztiei. Parte hartu, aktibatu eta proposatu. Zuen ideiak balio dute, eta zuen iritziek eragina dute, eta handia gainera. Sartu gazteak.eus plataforman eta izan zaitezte eraldaketaren parte. Eskerrik asko, eta batez ere gaur hemen zaudeten bi gazteei, Ainhoa eta Gerai. Proiektu honen arima eta benetako protagonista zuek zarete eta. Eta orain, Ainhoa pasako da hitz batzuk esatea, proiektu honen buruz. Bueno, eskerrik asko. Ni Ainhoa naiz, Ainazkarate, eta proiektu hontan aktibazio foroaren parte izango naiz. Lehenik eta behin eskerrik asko hasieratik ere gazteoi parte hartuko dugun gazteoi espazio bat emateagatik gaurko aurkezpen honetan. Eta pixka bat gaira joan da, azpimarratu nahiko nituzke pare bat gauza, ez? Askotan esaten da gazteoi buruz gauza asko, gazteoi buruz asko hitz egiten da. Baina zaila izaten da, edo gutxiagotan ematen da gurekin elkarrizketa zuzen bat. Eta, guk badugu zer esan, gure etorkizunari buruz, gure erronkei buruz, eta gure bizitzai buruz. Eta horregatik oso garrantzitsua iruditzen zaigu olako guneak eta espazioak zabaltzea, eta gurekin kontuan hartzea. Eta, beste gai bat baita ere interesgarria egiten zeguna, eta hau partekatua da beste partaideekin ere, halako bideak eta tresnak lortzea parte hartzeko eta gure ikuspuntu desberdinak partekatzeko, oso garrantzitsua iruditzen zaigula. Eta, esan bezala, lehen Eiderrek handitzek, proiektu hau ez da soilik galdetegi bat edo ekitaldi aislatu bat, prozesu bat da, pentsatzeko, eztabaidatzeko, proposatzeko leku bat, eta gure ideiak, kezkak, iradokizunak partekatu ahal izango ditugu, guzti honek, gure lurraldean, gure etorkizunean, etorkizun hori irudikatzeko aukera ematen. Eta emakume gazte gipuzkoar bezala, uste dut, olako prozesuek badautela aitortu beharreko garrantzi bat. Eta, bukatzeko, niretzat gazteak proiektua, esan nahi du pixka gazteak protagonismo hori jasotzea, protagonismo hori izatea, eta hainbatean gure gizartean moldatzen duten erabakitze prozesu horien parte izatea baita ere, ahots bat izatea prozesu hortan. Eta, lehen ere aipatu den bezala, gizarteak ez gara gazteok etorkizuneko herritar, baizik eta jada hemen gaude, eta jada gurekin ere kontutan, gure ahotsa kontuan hartzea ere, garrantzitsua dela iruditzen zaigu, eta beraz, eskertzen zuegu, bai proiektu hau martxan jarri izana, bai gurekin gaur kontatu izana, eta hurrerantzean, egingo dugun lan guzti hortan gurekin kontatu izana. Bai, eskerrik asko. Bale, egunon guztioi, nire izena Gerai da, eta ni izango naiz beste,
sortu behar duen edo sortu behar duen talde honeko beste gazte bat, gazteak proiektu honetan parte hartuko duena, ez? Eta, bueno, lehenengo gauza da komentatzea, hemen ez deula bakarrekan gure iritzia esango, bai, hau ez da izango bakarrekan ez da bai da talde bat eta jazta, sino que hemendikan elkar ezagutuko gea, bai, azkenean da aukera bat elkar ezagutzeko, ikuspuntu ezberdinak eztabaidatzeko, ikusteko, bai, baloratzeko pixkat, eta, bueno, gai asko landuko ditugu azkenen, bere esan dutena, ez? Etorkizunean, bueno, arazo gutxiago aukitzeko edo gauzak hobeto joteko, bai? Orduan, lehenengo gaia, Andoitzek esan duen bezala, Gipuzkoa izango da. Azkenen hemen aztertuko da pixka bat, gure identidadeaz, hizkuntzaz, kulturaz eta nor garen hitz egingo dugu pixka bat, bai? Askotan pentsatzen dugu, beti etorkizunean, ez? Biharko egunean zer egin behar dugun, edo zer izan behar dan, edo tal. Orduan, pixka bat, etorkizuna ikusteko, lehenik eta ben ikusi behar dugu, zein izan dan gure honeaino iritsi arteko prozesu hori edo. Eta, nondik gatozen ulertzea da guretzako baita ere garrantzitsuena, ez? Eta, datozen hilabetetan, gai berri gehiago landuko ditugu, bai? Eta proiektu hau, azkenen aukera bat da gazte guztientzat, ez bakarrekan guretzako, sino que azkenen Gipuzkoako gazte guztientzat, aukera oso handia da, iritsi batzuk emateko, bai? Eta, planteamendu ezberdinak botatzeko, ez? Eta, gaue hauek, esan dakoa, eguneroko bizitzan eragina dute, eta, proiektu hau azkenen aukera bat da, gure iritzia, modu batea o bestea eramateko, ez? Gazteak erakusten digu azkenan ez gaude da bakarrik, gure pentsamenduak edo gure planteamenduak azkenen garrantzia dutela erakusten digu pixkat, eta, Andoitzek esan duena, ez? Gipuzkoako gazte guztiei gonbidatzen dizuegu, hori parte hartzea proiektu honetan, sartzea gazteak.eus web orrialdean, horri inkesta bat bete, erantzun edo galdegi bat bete, eta aparte, zuen iritsia emateko, aukera oso polita iruditzen zait dala, bai? Ez da beharrezkoa hori politikan aditua izatea, 5.000 ez dakit ikaskuntza aukitzea, azkenen iritziak dira, eta gure etorkizuna hobetzeko aukera hobeagorik nik uste dut ez dagoela, ez? Eta, hori basikamente, azkenen gu gara etorkizuna, baina etorkizuna guretzako gaur hasten da proiektu honekin, eta uste dugu oso momentu polita izan daitekela. Eskerrik asko hiruei, eta nik amaitzeko berriro ere azpimarra elementu garrantzitsu horretan, ez? Eta hemen denek aipatu dute, ez dela soilik etorkizuna, baizik eta gaur egun gazteak eragile direla eta eragin dezaketela gaurtik bertatik aurrera. Eta foru aldundiak eta administrazio publikook badaukagu erronka handi bat, eta da lantzea gazteekin, elkarrekin, beraiekin egin nahi duten bidea ere. Eta horretan, asmatzeko bide bat da hau, eta sinisten dugu asko egingo dugun bide honetan, hortaz eskerrik asko da nahi. Galderaren bat egongo balitz, Jon, gazteleraz. Vale, voy a hacer un breve resumen en castellano. Esta es Gazteact, es una nueva forma de relacionarse con la juventud, pero no solamente una relación para saber cómo o qué inquietudes se pueden tener, sino es una manera de que conjuntamente podamos abordar las problemáticas del presente y también del futuro. ¿Qué es lo que quiere la juventud hoy en día? ¿Cómo podemos llegar a la juventud? ¿Cómo acertar conjuntamente en poner en marcha políticas públicas de interés para la juventud? Y este no es un proceso de escucha únicamente, es un proceso sobre todo de escucha, de participación y también propositivo por parte de la juventud, a la que la Diputación Foral de Guipúzcoa también le va a tener que responder al final de este proceso. Va a haber varios temas que se van a abordar. El primero ya ha sido identificado, es decir, el de la comunidad, los valores Guipúzcoa. A partir de ahí, el resto de los temas que se vayan a abordar los van a definir ellos mismos, ellas mismas, y harán un proceso deliberativo, una serie de propuestas a la Diputación, y luego la Diputación tiene que asumir el compromiso de responder a estas propuestas. De otra manera, pues sería un proceso que no serviría para nada. Y este proceso se ha puesto en marcha precisamente porque busca ese objetivo, el de escuchar, el de hacer participar y al mismo tiempo también poner en marcha todo aquello que la juventud determine como interesante, prioritario en este momento y también en el futuro. Y por último, agradecer a todas estas personas que van a participar en este proceso. Creo que el objetivo es que sean unas 300 personas las que vayan a 3.000 personas.
bueno, siempre me equivoco con los números, es 3.000 personas las que vayan a participar en este proceso. Hoy en día son más o menos 8.500 personas las que, bueno, voy a equivocarme también en el número, por tanto no voy a seguir cometiendo el mismo error, pero son 3.000 personas las que van a participar en este proceso, es un número muy importante y por tanto, bueno, pues será un reflejo fiel de los diferentes perfiles que hay en Guipúzcoa. Yeray lo comentaba antes, ¿no? Los perfiles son muy diversos y es precisamente la diversidad la que buscamos, puesto que todas y todos componemos esta comunidad que es la de Guipúzcoa y por tanto todos los testimonios y todas las personas que participen en este proceso serán bienvenidas y agradecemos su participación. Bueno, eta hemendik aurrera nik segurazki ez dut asmatuko hizkuntza nola erakarri gazteak, baina elkarrekin asmatuko dugu hori prozesu honetan, nola jendea erakarri, gazteak nola erakarri, beraiek erabiltzen dituzten bide horien bidez eta horrekin amaituko nuke. Eta hortik aurrera, galderaren bat egongo balitz, erantzuteko prest gaude gu laurok. Galdera errezak neuk erantzungo dituz, eta zailenak beraientzako utziko dituz. Bai, aurrea, galderaren badago, bai. Galdetu zunaz, 3.000 hauek ja identifikatuta bare, edo nola apuntatu behar due, o... Bai, zer horrek Hor, esan duen bezala, bi parte klabean goie proiektun zehar, alde betetik parte digitala eta beste alde batetik aktibazio foroa. Aktibazio forokon 20 gazte izango dira 18 eta 30 urte bitartekon hor bai dareia eguneko 70 más o menos finkatuta, utzi dugu margen bat baita guain hasitakon proiektukin ofizialki edozein pertsonak parte hartzeko eta baita casting baten bidez nola baita aukeratzeko pertsona horiek, baina 3.000 gaztoik izan behar die Gipuzkoa maila guztin edozein pertsonak parte erantzun alizateko inkesta hoi edo proposamenak iteko plataforma digital bidez. Orduan, bizati ere, 3.000 gaztoik izan behar die guztia plataforma digitalen bitartez nola baiteko konexio okiko gona proiektukin. Bai inkesta erantzuten edo bai proposamenak iten plataforma horren bidez. Eskualde guztien ordezkaritza bilatzen da, emakume gizonezko oidanak kontuan hartzen dira ere, prozesu honetan. Eta adine baita, 18 eta 30 bidez, baina saiatzen dira adin desberdinetako pertsonak oten eta ez danak adin igualeko. Hori da. ¿Eso de que los jóvenes pasan de la política es un mito o es realidad o...? Es un mito. O sea, la juventud está muy interesada no solamente por la política, sino por, por el futuro y también por el presente. Y, por supuesto, tienen muchas preocupaciones. Siempre solemos decir que somos los políticos, las políticas, las que tenemos dificultades de llegar hacia la juventud, incluso de poder comunicarnos, ¿no? Yo lo vivo en mi propia casa y es verdad que en la propia Diputación, la legislatura pasada, cuando yo fui diputada de Gobernanza, solía acercarme a centros escolares, universidades y demás a hablar sobre política, a hablar sobre temas de interés o de actualidad. Y efectivamente la llegada, cuando llegábamos, la percepción era una y cuando salíamos era muy distinta. Eso lo digo desde la humildad, no quiero decir que no, pero es verdad que en un principio las reticencias suelen ser muy importantes, es decir, el punto de vista que tienen en general sobre las personas que nos dedicamos a la política, no suele ser muy positiva. Pero, por supuesto, hay interés y lo que hay es una dificultad por parte de las políticas, de los políticos, de que ese interés permanezca en el tiempo y de actuar conjuntamente. Y esta es una herramienta para conseguir ese objetivo. Eso desde mi punto de vista y a partir de ahí, zuek ere zuen ekarpena. Iba a decir que el reflejo de ello justamente es que prácticamente sin haber empezado como tal oficialmente a hacer como mucho hincapié en este proyecto, hoy tenemos aquí presentes a 6 personas que ya son parte de alguna forma de este proyecto y hay otras 8 más que no han podido venir por razones de trabajo y estudios, pero ya hay 15 personas que quieren participar y que lo que tienen sobre todo y por encima de todo es ganas por aportar y de verdad que sirva para algo, y eso creo que es reflejo de que la política y las decisiones que se toman sí que importan a los jóvenes, simplemente hay que encontrar la vía y la forma de cómo hacerles partícipes de ello y que sobre todo sirva para algo, que creo que para eso es justo este proyecto.
Nik adibide bajarriko dute, voy a hacer de política clásica, baina adibide bajarriko eta aldundiarentzat oso importantea dana. Guk mitoetako bat da adibidez, ONG-etan eta gero eta jende gutxiago dagoela. Alegia, konpromisoa gero eta gutxiagoa dela eta gaztek ez diala konprometitzen. Foru aldundiak egin zuen lanketa bat, Deustoko unibertsitatearekin, edo ez Mondragon unibertsitatea, hori da, bi unibertsitateekin egin zuen ikerketa bat, hain justu horren inguruan. Konpromisoa, gizarte alorrean, ekarpena egiten duten pertsonekin eta bar. Eta hor ondorio estatu zen gauza nagusiena izan zen. Jendea konprometitzen dela, erabat, baina ez leno bezala. Alegia, jendearen konpromisoa elkarte egintzan aldatu egintzala. Eta aldi berean ere interes zentroak ere aldatu egintziala. Ez ala leno bezala hartu eta adibidez gurutze gorrian apuntatu bizitza guztirako. Ez, gaur egun gazteek egiten dutena da, bolada batean gurutze gorrian, beste batean, beste elkarte batean, harremana aldatu egintzala. Eta geuk asmatu behar degula nola iritsi gazteen gana, eta nola aktibatu hori ere, gauzak asko aldatu dira, baina konpromisoak irauten du, baina harremantzeko moduak erabat desberdina dira, gaztek beste modu batea bizi dira. Aldatu egiten dituzte, eta aldatzeko gogoa daukate. Eta hortaz, konpromiso hori balio handi bada, eta balio hori aktibatu beharra daukagu. Zuek ere zehose gehitu nahi balin baizute, esan ez, nik askotan ere funtzionatzen dut etxean ikusten duanarekin ere, gure etxeko gazteekin. Ez? Honekin bukatuko genuke. Eskerrak emanez. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Vale.